Gaurko ipuinean mendira etorri gara. Ipuin hau mendiko herri batean gertatu zen. Aizue, zuei elurra gustatzen zaizue? Ze ondo elurra dagoenean, herri hartan elurra mara zegoen, dena zegoen elurtute, metro batzuk zeuden lurretik, elurra non bukatzen zuen arte. Aizue, oso divertigarria hasieran, baina negu hori, negu gorri-gorria izan zen, negu latza. Hilabeteak eta hilabeteak eman zituzten elurra ikusten. Eta aizue, elurraren azpian belarrarik ez da ikusten. Eta beraz, barazkirik ez zen hasten. Animaliak ere hil egiten ziren. Eta herriko ume denek goze ziren. Ez bakarrik umeak, nagusiak bebai. Baina umeak, zorriak jota zeuden. Herritarrek kezkatuta zeuden. Baina zer egin behar dugu, zer egingo dugu, hil egingo gara, zenbat hilabete egon behar gara horrela. Ja gure etxeetan ez da gelditzen janaririk eta ez daukagu egurra erretzeko ere, zer egingo dugu. Eta bururatu zitzaien Martin Astiarengana joatea. Martin Astia, asti ona zen, jakintsua, eta mendira joan ziren bera ikustera. Ai, Martin! Egunon, Martin Astia, zure gana gatoz laguntza eske. Begira, hilabeteak dira, elurra hasi zenetik, eta ez daukagu zer janik, ez daukagu zer erre, ez daukagu ezer egiteko horrela hil egingo gara. Esan zuen Martinek, hil egingo gara, arrazoia duzue. Utzidazue pentsatzen... Badakit! Martin, lapiko handi bat hartu, eta han gauzak nahazten hasi zen. Nahazten eta nahazten, likido berezi bat egin zuen, magikoa. Aizue, hartu ezazue, eta ureztatu herri guztia. Honekin, ikusiko duzue ur magikoa denez, elurra jarraian kenduko da. Aizue, gurdi batera igo zuten lapikoa eta hurrengo egunean bertan hasi ziren herri osoa ureztaten. Eta ureztatzen, baina egunak pasatu ziren eta ez, elurra ez zen kendu. Elurra ez da kentzen eta elurra kentzen ez bada. Denak hitli egingo gara hementze bertan. Zer egin dezakegu? Nola ez, Martinen gana joan ziren berriro ere. Martin, Astia, barkatu iguzu, baina oso kezkatuta gaude zure ur magiko horrekin, ez zuen eraginik, eta ondino elurra dago gure kaleetan, elurra dago gure mendietan, dena elurrez beteta dago. Ez daukagu zer janik, ez daukagu zer erre. Bale. Itxeron gogoratu behar dut, orain dela urte pillo bat, negu gorri bat egon zen bebai, eta aintzinekoek esan zuten udaberria esnatu egin behar zala. Lurra esnatu egin behar zala. Martin, baina zer dinozu? Lurra esnatu? Udaberria esnatu? Baina hori zelan egingo dugu? Utsidazue pentsatzen... Badakit! Itxeron, barrura joan behar naiz, eta kobazulo barrura sartu zen. Han, kobazulotik atera zuen tunturroak jarri behar dituzue, eta zintzarriak gerrian, eta ton. Lurrari eragin behar diozue, esnatzeko, lurra esnatzeko. Ondo da,
herriko biztanleek, gauza guztiak hartu zituzten etxera eramateko hurrengo egunean hasteko prest. Baina bidean zeudela, bapatean, zanpantzar ikusi egin zituen. Gauzaz beteta. Eta nor zen zanpantzar, ezta? Zanpantzar mendi hartan bizi zen erraldoi bat zen. Baina ez edozein erraldoi. Erraldoi maltxurra. Beti zegoen maltxurkeriak egiten. Beti ari zen herriko biztanleei gauzak lapurtzen, gaiztokeriak egiten, beti zegoen ideia txarretan pentsatzen. Eta hauek ikusterakoan, ideia txarra bururatu zitzaion. Joango naiz, eta kendu egingo dizkiet, eta holan! Ezin izango dute lurra esnatu eta hil egingo dira. Txarra baino txarragoa, eta hori egin zuen. Gaua heldu zenean, euren etxera joan zen, eta han topatu zituen txuntxurro eta zera guztiak hartu zituen, lapurtu zituen, eta eraman zituen. Hurrengo egunean, herritarrak hara joan ziren gordetako lekura, baina ikusi zutenean, han ez zegoen txuntxurrorik, ez zegoen txintxarririk, ez zegoen ez ebez. Baina, zer izan da, nork hartu ditu, hola nola egingo dugu. Baina orduan, ume bat oso azkarra zana konturatu zen. Begira, hemen erraldoi baten urratzak daude. Jarraituko ditugu ia nora eramaten gaituen? Noski! Eta urratzen atzetik joan ziren. Eta jarraitut, eta zanpantzarren kobazulora heldu ziren. Eta kanpotik entzuten ziren zanpantzarren zurrunkak. Lotan dagoela, eta lotan dagoela harrapatuko dugu. Aizue, soka batzuk hartu, eta zanpantzar, zaz, lotu egin zuten. Lotu ostean, kobazulotik atera. Eta kobazulotik atera zutenean, han kobazuloan, txuntxurroak eta zintzirriak topatu zituzten. Hartu zituzten nola ez. Eta zanpantzar, eraman zuten lotuta herriko plazaraino. Beren oihuak entzunda. Askatu nazazue! Jan egingo zaituztet! Harrapatzen bazaituztet ikusiko duzue! Askatu nazazue! Txoratuta bezala. Baina ezin izan zen askatu. Eta herritar guztiek jarri zituzten txuntxurroak, jarri zituzten zintzarriak, eta tom, hasi ziren lurra esnatzen. Egun osoa igaro zuten lurrari kolpeak emoten, eta zintzarriekin trom, soinua egiten. Han, herriko plazan zeukatela lotuta, erraldoi beldurgarria. Aizue, egun osoa eman ostean, zer egin zuten? Epaiketa egin zioten erraldoiari, eta etzen oso ondo atera, ze gau horretan bertan erraldoiari sua eman zioten, eta erre egin zuten. Hurrengo egunean, elurra urtzen hasi zen, ikusten hasi zen berdea, zuhaitzak eta handik gutxira, fruituak, barazkiak eta animaliak irtetzen hasi ziren. Handik gutxira, udaberria heldu zen. Eskerrak bestela hil egin behar ziren.
urtero naturari ez ahazteko udaberria etorri behar dela, lurra esnatzeko berriro ere elkartu egiten dira. Eta zintzirriak jarrita, txunturroak jarrita, ton, ara joaten dira udaberria esnatzen. Eta zer egiten dute gure erraldoi madarikatuarekin? Ba urtero bere panpina plazan jarri eta sua emoten diote. Ez dakigu berotzeko ala ondo pasatzeko, baina bere inguruan dantza eta dantza egiten dute txuntxurroekin egiten duten bitartean. Aizue, gustatu zaizue gaurko ipuina? Eta zuk ezagutzen dituzu aipatu ditugun pertsonaiak? Ai ama, ba joan behar dugu ezagutzen, Bueno, aizue, badakizue, zuen ipuinak espero duguzela, Bidali Oizmendi telebistara, eta nik kontatuko dizkizuet ipuinak, zuen zain gaude, eta badakizue, larunbatero Oizmendi telebistan ipuin berri bat. Agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.